Ze orokorrean, zuk industrializazioak zer, onurak ekarri dauz, edo kalteak bebai, edo zelan, holan orokorrean zer esango zeuke? Bueno, zer esango zumanik, berez, industrizik ekarri dugu aberastasuna. Hori diskusinoik ez da. Hori ekarri dugu aberastasuna. Beste gauza batzu, kendu zuzela beste, zer esango zumanik, beste gauza on batzu gero, kendu zuz, baina berez industrizik ekarri dugu aberastasuna. Ez esango zumanik, neure kasu konparazio baten urruñakun barik, gure baserrezik ez da inizema balezukikoan, sentimentala handine. Baina, terreno bat saltzeko, industrizien biti artez, orduan terrenoik balezu handizik hartu zituen. Esplika dut, ez da? Hor xetik, Bai, eta batzuk terrenoak saldute diruekin goebezan, ez da? Bai, hoxe, diru hartu da. Igoli, esendi terreno batzuk berez, labretako asko balezu ez da benak, pabilloi bat egiteko, bardin dira. Bai. Horrek ekarretu, beren bentajak.